Kaixo, egunon. Nola zaudete etxian? Ondo? Bueno, hemen gatoz Maribi eta Bilok, beste aste bete, katekesia bideoz bidez egiten. Gogoratuko dugu hasieran, aurreko hastieran, ikusi genuena gogoratzen bali bazazte, Kain eta Abelen historioa, o parabola, ikusi genuen. Bai? Gogoratzen zazte, Kain, bere anaia Abel, hil zuela. Bai? Eta pekatua, bere gurasoek bezala, pekatua egin zuela hori egin zuen. Zergaitik hil zuen Kainek Abel? Batez ere, enbidiagatik. Ikusten zuelako Jainkoak beste begi batzuekin begiratzen ziola Abeleri. Eta berari, bestera batean begiratzen ziola. Halare, gogoratu, Jainkoak ez zula gai beretzat ezerretzerra, eta lagundu egin ziola. Naiz eta anaia hil, lagunduz erakutsi zion hori gaizki zegoela. Guain guazen gaurko gaiarekin. Beraz, beti bezala, lehenbizi gure bihotzak, belarriak eta eskoak prestatuko ditugu Biblia entzuteko, Jainkoaren hitza entzuteko, eta ea zer kontatzen egun. Beraz, guazen danok abestea, zuekin batera abestuko dugu, bai? Venga, bat, bita hiru. Prestatu eskua, prestatu bihotza, Jaunaren hitza entzun dezadan. Prestatu eskua, prestatu bihotza, Jaunaren hitza entzun dezadan. Lenguan ere hasierako liburutik zatitxo bat egin dut eta gaur beste zatitxo bat. Handik aldi batera Jainkoak probatu egin zuen Abraham eta dei egin zion. Abraham, Abraham, eta honek erantzun, hemen nauzu. Eta Jainkoak, hartzazu Isaak zeure semea, hain maite duzun seme bakarra, eta zoaz Moria lurraldera. Igo zaitez nik erakutsiko dizudan mendira, eta eskaini zaidazu semea han erreoparitzat. Biharamunean, goizean goiz jaiki zen Abraham, txalmatu zuen astoa eta oparitako egurra txikiturik. Jainkoak esandako lekura joan zen, bere seme Isaak eta bi morroiekin. Hirugarren egunean, urrutira, aipatutako lekua ikusi ahal izan zuen Abraham. Orduan esan zien morroiei. Gelditu hemen astoarekin. Mutikoa eta biok hara goaz Jainkoa gurtzeko. Gero itzuliko gara. Hartu zuen Abrahamek oparitako egurra eta bizkarrean jarri zion bere seme Isaaki. Berak aiztoa eta zua zeramatzan. Bia batera zihoazela, Isaakek bere aita Abrahami esan zion. Aita, zer lezu seme, erantzun zion Abrahamek. Eta Isaakek, zua eta egurra badara matzamu, baina nun dugu oparitarako arkumia? Abrahamek erantzun, utzi hori Jainkoaren esku seme. Eta elkarrekin joazen bidean. Jainkoak aipatutako lekura iritsi zirenean, aldarea ireki zuen Abrahamek eta egurra prestatu. Ondoren, lotu zuen Isaak eta aldareko egur gainean ezarri. Eskua luzatuz hartu zuen aiztoa bere semea hiltzeko. Baina Jainkoaren aingeruak dei egin zion zerutik. Abraham, Abraham, hemen nauzu erantzun zuen Abrahamek. Aingeruak orduan, geldi esku hori, ez egin kalterik mutikoari. Orain badakit Jainkoari begirune diozula. Ez baitiozu zure seme bakarra ere ukatu. Jaso zituen begiak Abrahamek
ingurura begiratu eta bere eskuinean ahari bat ikusi zuen sasiartean adarretatik ateatuta. Hartu eta erreoparitzat eskaini zuen bere semearen ordez. Bigarren aldiz deitu zion jaunaren aingeruak zerutik esanez. Honela dio jaunak, hala jokatu duzulako, zure seme bakarra ere ukatu ez didazulako, nik neure zindagit, oparo bedeikatuko zaitut eta zure ondorengoak zeruko izarrak eta itsasertzeko hondarrak bezain ugari egingo ditut, eta etzaien hiriez jabetuko dira. Zure ondorengoen bidez lurreko herri guztiak bedeinkatuko ditut, nire izana bete duzulako. Orduan, Abraham bere morroiaren gana itzuli eta elkarrekin Beer-Sebara joan ziren. Hantzen jarri zen Abraham bizitzen. Jaunak esana. Ezkerrak zure eguna. Bueno, entzun dugu Jainkoaren hitza, eta guain guazen ulertzea zena izigun esan hitzonak. Bueno, hemen daukagu jauna, eta horreneko gauza jaunak egiten duena da, Abrahamei deitu. Eta Abrahamen erantzuna zain da, entzun dezue? Elderos azte zeintzan, gogorazten dezuen zeintzan jaunaren erantzuna? Abrahamen erantzuna. Abrahamek erantzun duten dio, hemen nauzu. Bai? Hemen nauzu. Eta Jainkoak zerbait eskatzen dio Abrahamei. Eskatzen dio bere semea Isak sakrifikatzea. Hori ez dugu oso ondo ulertzen. Segu, ulertzen dugu jaunak ez duela nahi ezer ere txarra guretzako. Eta derrepente eskatzen dio bere semea sakrifikatzea. Guazen iaz, Abrahamei buruz ikasi genunari erreparatzea. Gogoratu, Abraham eta Sara oso sagar zirela eta ezin zutela seme alabaik izan. Eta Jainkoak seme bat eman ziren. Eta gaina ez bakarrik hori, baizik esan ziren seme horren bidez herri bat eskuratuko zutela. Eta guen errepente, Jainkoak bere seme kutxun hori eskatzen dio sakrifikatzeko. Bueno, lehenbizi gauza bat ulertu behar dugu. Hau dana, etzan idatzi Abrahamen garaian, baizik Abraham ondoren idatzi izan. Eta hau zan, batetik bestera, kontatzen zuten historioa. Eta hori da, hemen kontatzen digutena. Hau da, kontatzeko dira bat. Baitare, gogoratu honek, paralelismo bat dugula. Lehengo hastian ikusi genuen, Kain Abelen paragora. Gogoratu, Abele eskaintzen duela daukai onena. Bere animali onenak ematen dizkio Jainkoari. Bueno, Abrahamek berdin egiten. Bere seme kutxuna, bere bizitzan duen hoberena emango dio Jainkoari. Hau dena da, salbamena bidea. Salbamena hasiko da hemendikan aurrean. Kain salbatu zuen, eta hemen ikusiko dut salbamen hori. Gure garaiarte. Gero ikusiko dut nola dijoan hori guztia. Bueno, hemen ikusten dugu Abraham, eta gogoratu, Abrahamek esaten diola baietz, bere semea eskainiko diola, eta hasten dira beak izandako bidea. Bueno, hemen ikusten dituzue, Abraham, Isak, eta Jainkoaren hitzan esaten duen bezala, morroi bat, zangarkin, eta astoa, lastoarekin sua egin ahal izateko. Gogoratu, dijoaztela, holokaustoa egitera. Eta Isak izango da argia. Holokausto hortan eskaintzen den argia. Holokaustoa da oparilla. Hori da, oparilla da.
hori da. Eta gogoratu baita ere, momentu baten, Biblian esaten duela, Abramek esaten duela, bueno, gu bagoaz, baina berriro bile bueltauko gara. Naiz eta bea jakin, bea pentsatu, bea bakarrikan bueltauko dela. Ze bere semia eskaintzen dihoa, baina hori inorrek ez daki. Ez Isaka eta ez etxekoek. Bere pinturra dauka, bueltatu, zialakala bea bakarta. Hori da. Baina alare, hor jarraitzen du. Segi egiten. Hainbeste fede dauka Jainkoarengan, aurra jarraituko du. Eta horrela jungo dira. Isakek ez daki ezer. Bai? Bueno, baina aitakin konfiantza handia. Bai, konfiantza handia dauka eta hor jarraitzen du. Bere onduan dijoa. Hori da. Bueno, Maribik esan duen bezala, Abramek Jainkoarengan izugarrizko fedea zuen, eta Isakek ere beraitarengan konfiantza izugarria zuen. Guri gertatzen zaigun bezala. Guk ere, zuei gertatzen zaizuen bezala. Zuek ere, zuen gurasoengan izugarrizko konfiantza duzue, ez da? Eta zuen gurasoak zerbait eskatzen bali badizue, nahiz eta ez ulertu, hori egingo duzue, ze beraiengan konfiantza duzu. Bueno, beak berdina egin zuen. Hori bai, ez zituen gauza asko ulertzen. Ze, zua zuten, lastoa zuten, zu hori egiteko, baina holokausto hortan arkume bat falta zen. Eta zer eskaini behar du? Hori da. Ohitura zuten. Eta ohitura zuten arkumea eskaintzeko, baina arkume gitzun inune ikusten. Eta beak, aire galdetu zion. Baina non dugu oparitako arkumea? Abramek erantzuna izan zen, zure zai, hori Jainkoarengan utzi, beak egingo du. Bueno, nahiz eta ez ulertu, aurrera jarraitu zuten. Dena prest zutela. Dana prest zuten. Zua, Isak, nahiz eta beak ez jakin, bea esan, arkumea, momentu hortan, arkumea, aita behortzuten, eta dana, listo zenagoen, eskaintza hori egiteko. Orduan aingeroa. Baina, aingeroa, entzun zuen Abramek. Eta esan zion, geldik, egon zaitez geldik, etzazu zure semia eskaini. Erakutsi diguzu, izugarrizko fedea duzula Jainkoarengan. Eta daukazu noberenea zalarkai eskaintzeko, eagatik. Jainkoak egingo du, egin behar duena. Eta Jainkoak, ala izan zen, arkumea eskaini zuen. Jakin behar da, paralelismo bat dagoela, bai? Arkume hori zein izango da arkume hori? Arkume hori Jainko bera da. Jainko bera eskainiko da, eskainiko zaie behari. Bueno, behari eta dan hori eskainiko zaigu. Jainko bea izango da gure oparia. Historian zehar hola gertatu da. Eta guain, hau ikusita, baitare ikusiko dut beste paralelismo bat.
ikusten dugu, esaten ginen paralelismori. Jainkoak bere semea eskaini zigun gure pekatutik salbatzeko, gizakiai pekatutik salbatzeko. Abramek berdina egin zuen bere semearekin. Bere semea eskaini zuen gu guztiek salbatzeko. Ikusten duzu paralelismoa? Zuek ere pixkat pentsatu, honi buruz. Bueno, hau izango zen, gaurko bai. Honekin lotuta, astero bezala, badugu Elizako testigo bat, historiotxo bat. Hori da, kaso honetan, Charles Foucault da. Charles Foucault, ejertzitoa sartu zen, etzan fededuna. Estrasburgo zen jaioa zen. Eta beha, ejertzitoa sartu zen, eta berretan ibili zen, eta bat. Egun baten, Eliza batera iritsi zen. Eliza batera iritsi zen, ez da fedeik ez izan. Baina hor, bere fedea hasi zen. Lenguan ezaten egin bezala, Santa Teresa, Betako Santa Teresarekin, bere argitxo hori hasi zen pizten. Eta bere fedea, haunditzen. Ejertzituak utzi zuen, apaiztu egin zen, eta Afrikara juntzen. Afrikan, bere lan bakarra izan zen, kristauak bihurtu jende, hau da, fedea piztu jendeena. Alare, hasieran, inorrek ez zion jarraitzen. Ez zion inorrek jarraitzen. Baina, nahiz eta inorre esoki, hori da, eta beha segi, eta eskenean lortu zuen batzuk jarraitzea. Bueno, Charles Foucault asesinatu egin zuten, baina 2005an, Benedikto XVI beatifikatu egin zuen. Eta guain, dugu, gazteleraz dago, baina irakurri egingo dugu, bere otoitza. Eta bere otoitzak horrela esaten du. Padre mío, me abandono a ti. Haz de mí lo que quieras. Lo que hagas de mí, te lo agradezco. Estoy dispuesto a todo. Lo acepto todo. Con tal que tu voluntad se haga en mí y en todas tus criaturas. No deseo nada más, Dios mío. Pongo mi vida en tus manos. Te la doy, Dios mío. Con todo el amor de mi corazón, porque te amo. Y porque para mí amarte es darme. Entregarme a tus manos sin medida. Con mi infinita confianza, porque tú eres mi Padre. Bueno, eta astero bezala guk ere abesti bat prestatu dugu. Bai, edo dakaguna aprobetsatu dugu, otoitzi bat egiteko abestuz. Lehengo asteko kanta berdina da. Así que venga, saiatu gurekin batera abesten. Bai, eta ikasten zuten batean laguntzen ditu otoitz egiten, momentu askotan. Hori da. Bueno, hasi egingo dira. Sinisten dut jauna, sinisten dut, bihotz barrenean, gorderik zaitut, nahi gabean ere, hauxe esango dizut, sinisten dut jauna, sinisten dut, itxaro dut jauna, itxaro dut, zugan uste dunik, eusten ez duzu. Bostatxekabean, dei egingo dizut, itxaro dut jauna, itxaro
hau izan da gure gaurko katekesia, beti bezala hortzen duzu zuen kuadernotxoa, eta nahi duzuen guztia hor bertan idatzi, eta horrengoan guri bidali edo adierazi. Asko gogoratzen dira zuekin, asko, eta bihartzen du bezarka handi bat. Ondo izan. Bueno, agur!